Gaur Maite Ziganda dugu gurekin, sei elkarteko koordinatzailea eta urte hasieraren ebaluaketa edo urtarrila nolakoa izan den kontatuko digu eta otsaila nola espero duten. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri gaur ere. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Oso ongi. Oso ongi. Ongi hasi dugu urtea eta pozik hemen berriro goteaz. Bai, posten naiz. Hori, ongi hasi duzue orduan. Bai, urtarrilaren 3an, Errege Magoen kabalgatean elkarteak eman zigun urrezko baba eta hilabete osoan egon gara, hori, sari hau dela medio, hori, leku batetik bestera, mundu guztia galdezka eta zer egiten duzue. Azkenean, balio izan du ezagutzera emateko gure lana, voluntarioen lana, etorri berriak diren, zer kostatzen den etorri berria izatea, familien baita lana eta esperientzia, eta oso pozik. Naiz eta kolaboratzailea zaren, agian lehendabiziko aldiz norbaitek ikusten ari du, orduan zer da egiten duzuena? Sei elkartea harrera ematen die 12-17 urte arteko nerabei. Nerabe hauek justu etorri berriak dira, herri desberdinetatik, orain gehien bate Marruekosetik etorriak, Bolivia, Ecuador, Nicaragua, Senegal, Mali, dakit. Oso interesgarria, ez baduzu aukera bidaiatzeko, bidaia etortzen da sei elkartera eta herrialde askotako etorritako nerabeak. Badago, orain arte, 19 urte daramagu, hemen Iruñerrian lanean, orain arte etortzen ziren gehienak bere ama beraita ona etorri ziren orain dela 15 urte eta denbora hori pasata orain ekartzen du bere seme alaba. Berez, egon dira urte guzti horiek bananduta, bera egon da bere amonarekin edo izebarekin edo bera pozik zegoen eta hemen dagoen emakume ezagun batek ekarri du. Hor sortzen diren, hasieran, berriro, bizi behar duzu ezagun batekin, egitea inguruneari, eta orduan hor dago dolua, migratzeko dolua. Baita, parte hartzen dute asko handitu da, familia guztia migratzen duenean, orain hasi da, etortzen hauetako familia gehiago. Hau da, Nicaraguan bere egoera soziala ez da batere erraza, eta orduan ama eta seme alabak etortzen dira denak elkarrekin Iruñera bizitzera. Beraiek ez dute hemen egon nahi, posik daude, baina denak doluan sartzen direla. Eta orain, eta baita nik uste dut, azken etorri nintzen orain dela hilabete bat, aldatu da elkartean, askok etortzen dira bakarrik. Espainiako gobernuak, nola gehien bat Marruekosetik, baina Afrika, Sahara aldeko nerabeak Espainiara etortzen dira eta geratzen dira, komunitate batzutan jende gehiegi geratzen da hor. Orduan, banandu dituzte beste komunitateetatik, eta bat izan da Nafarroa. Orduan, Iruñerrian ongietorria eman dugu gutxi gora bera orain egongo dira 40-50 bat, nerabe agurasori gabe, ez familiari gabe, Nafarroako gobernuak hartuta, eta sei elkartea ere harrera eman die, eta hor gaude, Eta esan duzu 19 urte lanean, eta lan horren errekonozimendua jaso duzue urte hasieran. Gainera errekonozimendua ez da bakarrik egiten dugun lanari, hor daude, bolondresak, orain uste dela 72 bolondrez, ez da bakarrik baita teknikariei, baizik eta baita nik uste dut kontutan izaten duela familiak egiten duten esfortzua, nerabeak egiten duten esfortzua, nik uste dut hori dela, hor dago da saria. Nerabe hauek etorri dira, beraientzako aldaketa oso handia da, hasieran gainera oso triste daude, ez dute hemen egon nahi, horregatik garrantzitsua da gure laguntza ematea, tristura hori kentzeko eta aurre egiteko gertatzen den guztiari. Gogo pila dituzte, hemengoak izateko, hemengo kultura hartzeko, gainera hori konpartitzeko, nik uste dut hor dago lasaria. Naiz eta aldaketa gogorra izan eta etortzea etorri zarenagatik, hor daude zailtasunak,
gogoak izatea eta hori, parte izatea, ez? Izan ere, hasierako prozesu horretan laguntzen diezue, baina gero ja behin egokitutak urte batzuk geroago eskerrak jaso dituzue askotan, ez, beraien gandik? Bai, jo, dolua, migrazio dolua gutxi gara bera, gehienez, 2 urte irauten du, baina segun eta nolakoa den familia, nerabea, prozesua, ez, batzutan igual, 5 hilabeteetan ja, oso ongi nago, ikusten zaio, ez? Beraiek parte hartzen dute elkartean nahi dutelakoz, inor ez die behartzen, beraiek erabakitzen dute, oraintxe bertan 130 inguru daude parte hartzen, 130 da, pila. Eta, hasten dira parte hartzen eta adibidez, hasten eta asteazkenetan, beraiek orain nabaritzen duten arazo larriena da, institutora joaten direla eta institutuko materiekin zailtasun handiak dituztela. Orduan, horrekin laguntzen diegu. Behin hartzen dutela institutuko erritmoa. Baita lagunak egin dituztela, hori baita da gure helburu, egitea lagunak. Ezagutzea hemengo jendea eta irekitzea beste talde batzuei. Ez geratzea Marruekosekoak alde batean, ez. Nahasketak egotea. Berez, orain, hori bai, utziko dugu baita datorren hilabeterako, indikan gaude horretan, baina Iturramako institutuarekin elkar lan bat egiten aldi dugu horretarako, ez? Ezagutzeko, hori, hemengoak eta hemengoak ez direnak, edo hemengoak orain izaten ari direnak, ez? Elkar ezagutzeko eta irekitzeko beste kulturei, ez? Azkenean, Iruñerria interkulturala da, eta Nafarroa osoa. Orduan, ongi egiten badugu gure lana, hilabete hauetan 6 elkartean parte hartzen dute, baina joaten dira ja, beharra, nabaritzen ja ez dutela horren beharra, ez dutela 6 elkartearen beharra. Ja, ostiraletan, egiten orain aurrera eramaten ditugu kulturaren inguruan aktibitate desberdinak edo kirolaren inguruan aktibitate desberdinak. Ja, sartu naiz, kirolan gustatzen zait eta futbolean, begira, ostiraletan justo elkartzen da ez daki ze taldea eta sartu naiz talde horretan eta ez naiz etorriko 6 elkartera. Hori da gure helburua, ez? Izate aukera, hori, bere taldea, bere... Autonomo bihurtzea. Bai, hori izango zen. Eta orduan, esan duzu, otsailera begira proiektu bat dagoela martxan eta, azaldu egin duzu pixkatxo bat. Bai. Orain otsailean, urtearen lehenengo partean, ikasturtearen lehenengo partean, egiten duguna da gehiago, beraiek partei sentitzea, sei elkartearen parte sentitzea eta gizartearen parte sentitzea. Orduan, harrera ematen diegu, berari ikusten, pertsona bakoitzari beraren moduan begiratu eta lasege sentitzen dira eta orduan hasten dira parte hartzen. Orduan, parte hartze horretan, taldeko dinamikak egiten ditugunean, taldeko dinamikak dira elkarrekin elkarre ezagutzeko eta baita, dinamika sozialan baita lasai hartzeko. Orain, 3 hilabete hauetan, urtarrila, otsaila eta martxoan, aurrera eramaten duguna da, adibidez, han kriketera jolasten zuten, baina hemen ez dago aukerarik kriketera jolasteko. Orduan, 3 hilabete hauetan egiten duguna da, jolasa desberdinak ezagutu edo kultura arloan dauden esperientzia desberdinekin esperimentatu, eta beraiek baita adibidez. Orain ireki da antzerki taldea. Antzerki taldea baditu 3 helburu, alde batetik antzerkira gonbidatzen diegu, beste aldetik antzerki talde honek sexualitatearen inguruan lan egingo du, badakigu hemengo erlazioak ligatzeko kultura aldetik, ligatzeko modua ez da berdina hemen edo Bolivian. Orduan, horretaz hitz egiteko. Eta 3. helburua da, Gozamenez programaren laburmetraia lehiaketan parte hartzea. Orduan, elkartzen dira astero, eta orain pentsatzen ari duten nolakoa egingo duten, antzerkia, laburmetraia, eta hori, hemengo gauzak baita ezagutu, sexualitateari buruzko igual, ez dakit, aktibitate bat dagoela edo tailer bat dagoela apuntatzen dira, eta antzerkia bezala baita ireki da dantza taldea, hau gehien bat Iruñeko Gaztediaren etxean egiten da, eta sesio bakoitza beste egunean egin zituzten Koreako dantzaldia,
Bestela egiten dute, bueno, pues munduko dantzak. Bai. Eta baita kirolaren inguruan, orain hasi gara baita mendi taldea, osatu dugu, eta hasi dira, pues, hemen ondoan daude mendietara, egingo dugu ateraldiak, baita irratitzaioak, pues, karo, etortzen dira Malitik, Senegal, Marrueko, ez dakitela ongi erderaz, eta orduan honekin, bueno, pues, antolatzen dute, nola hitz egin, laguntzen dute batzuk besteei, osea, lantaldeak sortu, horretan gaude orain. Ze, ekimen interesgarriak, Bai. Eta oso interesgarriak dira nerabeak. Osea, ideia, batean irekitzen dizute zure burua, Zuk uste zenuena beti horrela zela, hau txuria da, bueno, pues beraiek batean eta zergatik, bueno, badago beste modu bat erlazionatzeko, beste modu bat hitz egiteko, bueno. Bai, alde batetik agian ez garela ezberdinak, ez guztiak gizakiak gara, eta horretaz gain, ere bizi izan dituztela beste gauza batzuk, eta ere gauza berriak, ekarpen berriak egiten dituzte, eta bar, ez? Bai, eta orain, bueno, nola, etorkinei buruz politikari batzuk, horrela hitz egiten duten, nik uste dut inoiz baino gehiago sei elkartea beharrezkoa dela. Ulertzea, baina eske ulertzea nik benetan entzuten dudanean kaletik noa eta entzuten ditut pertsona desberdinak hitz egiten, etorkinei buruz. Eta eske etorkinak etorri dira lanak kentzeko eta pues hombre, nik uste dut garrantzitsuena dela hurbiltzea. Sei elkartea hor dago, da guztion elkartea, hurbiltzea eta ezagutzea. Osea, ezagutzea, baina hori, ez izatea hor xurrumurru arratu guztian, libre askatuta eta entzun, gertatzen den. Adibidez, niri batzutan nire burura etortzen zait, norbait begietara begiratzen ez nauenean, ja esaten dut, zerbait nire buruan pizten da. Hau ez da izango, ez dakit, edo gezurretan edo, bai? Eta batzutan, nerabe batzuk esaten digute, eske nire herrian begietara begiratzea da oso gaizki, ezin duzu begietara begira. Karo, orain, etorri dira hona, daukaten guztiarekin, eta gainera, begietara begiratu behar dutela, bestela, gaizki, Osea, denbora eman behar diegula gauzak aldatzeko, bere txikitatik ikasi dutena aldatu behar dute, bueno, lasai, baina horregatik ez dira ez pertsona txarrak, ez lapurrak, ez dira etorri guri mina egitera, gogoak ditaukate ikasteko, gainera guk ere ikasten aldugu, beren esperientziaz eta beren gauza guztietaz. Eta esaten duzuna lehendabiziko eskutik ez azkenean ezagutzea eta hori aukera hori ematea, ez? Bai. Nik uste dut aukera ematen badiegu, erlajatzen direla, gauzak hobe ateratzen dira, beti. Eta gure gizarte interkulturala dela, orduan, begiak iztea horri nik uste dela akatsa handiena. Gero eta mundu globalizatuago batetan bizi gara eta hemengo gazte askok, eta orain dela markada askok hemendik ere joan egin dira beste herrialdetara lan egitera eta... Bai, hori agertzen dira, ez dakit Facebook eta horreietan, ez dakit publizitatea eman behar dudan, baina agertzen dira Siriako emakume bat, harrera ematen Espainiatik, aldegin zuten beste egunean ilegatu zitzaidan, beti edo bat edo bestea, inor ez da inor baino gehiago, eta, egia da, pena bat dela, politikariak bere lana ongi ez egitea, eta herrialde batean guda bat egotea, nik uste dut hori denak argi daukagula, gaur egun ikusten aldugu, gertatzen ari den, orain polemika dago Venezuelan, baina Kongon, badago beste polemika handia, politikariak, bere lana ongi ez egitea, arazo soziala bat da, baina denak izan behar dugu gure buruan, azkenean nahi duguna da bizi, ongi bizi, ni seme-alaba ditut, eta nire seme-alabentzako, nire seme-alabak dira dena. Orduan, leku batean biztzen manez, eta egunero nire seme-alabak hiltzeko zorian badaude, igual nik aukeratzen dut alde egitea. Horregatik ni ez naiz pertsona txarra, nik erabaki dut, beste herrialde batera joan, nik eskuzabalak izatea, nik uste garrantzitsua dela, pertsona ezagutu, pertsona lagundu, eta gero, gerokoa. Gizakia izateagatik soilik bakarrik, baldintza onak izatearen bizitzeko baldintza onak izatea eskubide bat da, azkenean, eta horretarako mugitu behar baldin bagara,
Bai, gainera hori, eske mugitu izan gara betidanik. Osea, gizartea existitzen denetik badakigu mugitu garela, ez? Lehen igual komertzioa zela medio, edo gudak zirela medio, edo amodioa zela baita, amodioarengatik ere mugitu gara. A ber, orain, Erasmusekoak, mesedez, jote garela Erasmusera, Italiara, eta ezagutzen dugu mutiko bat, eta geratu nahiz hemen bizitzen. Eta nire alaba baldin bada, nire aizpa baldin bada, han geratzen dena, zer nahi dut berarentzako, Italia ongi, harrera ona ematea, eta ongi zentzea nire aizpa da super jatorra. Baina, karo, eske bereik ez dute ezagutzen oraindik, aukera ematea, ezagutzeko, eta segurazki, gu joaten bagara ara, guk eramaten dugu gure pentsatzeko modua, gure kultura, baina urteekin mimetizatzen zara lekuarekin, egiten zara, ikusten duzulakoz, han ez nituen eramaten botak, baina hemen botak eraman behar ditut, eske bezala, argi dago, hilko zara, gripez edo, Pues bueno, ya está, denborarekin kontrolatzen gara eta egiten gara, lekura. Eta gainera, etorkinak gauza oso onak ekartzen dituzte, ideia berri ez aparte, gauza asko ekartzen dituzte, eta nik uste dut hori baita mahai gainean jarri behar dela. Bai, eta ze gehiago Otsailan? Otsailan, ja prestatzen ari dugu, izango da martxoan, martxoaren 22an izango dugu elkartasunezko afaria. Elkarte gehienak badaukate bere proiektuak aurrera emateko dirua behar da, hori, horrela da. Eta orduan urtero egiten dugu elkartasunezko afari bat dirua ateratzeko. Zertan datza? Nahi duen bolondresa hemendik ja deitzen du, badaukagu txef bat, Toño, dela gure txef, baina laguntza behar dugu afaria prestatzeko, eta gero afaria zerbitzeko edo, horretarako bolondresak egiten dute bere lana. Eta jendea apuntatzen da, zu daukazula afari bat, zure institutuko lagunekin, oraindik daukazula hor gordeta, begira, martxoaren 22an ez da, egun hoberena da afari hori egiteko gainera, dirua, ongi afaltzen duzu, oso afari ona jartzen dugulakoz, kontuz, ez da afari ona da, txef bat daukagu, profesionala. Ongi afaltzen duzue eta gainera aukera daukazu 25 eurorengatik, uste dut 25, 30, etortzen naizenean hurrengoan, karriko dut informazio gehiago, euroiengatik ongi afaltzen duzu eta aukera ematen diozu sei elkarteari dirua irabazteko bere proiektuak aurrera emateko. Norbaitek ezin duela afarira joan, baina hori, lagundu nahi du sei elkarteak, badago aukera, afaria kostatzen duen dirua emateko eta hori da donazio moduan. Gero hori, orain egiten ari dugu, 2018ko donazioak eman diegu, informazioa eman diegu, gero errentan izateko desgrabazioa. Orduan, hori, bi aukera, nik esango nuke afarira etortzea oso polita dela, oso gauza politak prestatzen ditugu, afari goxoa, eta gero hori, parte hartzeko, ongi pasatzeko aukera polita prestatzen dugu, edo hori, aukera baduzuela, gauza puntual batean, donazio bat egiteko eta proiektuan parte hartzeko. Eta bestetik, beti esaten duguna, ongi etorriak direla denak, elkartera, bolondresak behar ditugu, astelehen eta asteazkenetan erabeekin egoteko, eta behar den gauza bakarra da, 21 urte baino gehiago izan, eta gogoak izan, harrera emateko eta laguntzeko. Gainera, afarira bueltatuz, hor ere aukera bikaina elkartea gertutik ezagutzeko, ez? Bai, orain gaude, beti, sei elkartea horrela delako, saiatzen gara, leku desberdinetara joaten, pixka bat sentsibilizatzeko gure kausarekin. Orduan, oraingoan, oraindik ez dakigu ziur zein izango den lekuan, segurazki orain hitz egiten ari gara, ez dut esango, baina dago leku bat hortikan lanean, eta beraiek baita, usten digute lekua, normalean elkarte gastronomikoak dira, oso ongi tratatzen digute, oso lagungarriak dira, eta baita hori da afariaren helburua. Eta eta sei elkartea ezagutu. Hor joaten garenak oso interkulturala da, baita afari hori. Saiatzen gara egiten dugun bazkaria interkulturala izatea, batzutan zaila da, ingredienteak edo ezaugarriak ez direlako zerrazak, baina baita.
Eta gero, hori, sei elkartea dela, harrera eman, orduan mundu guztiari nahiz eta bakarrik egon, harrera ematen diegu afari horretara. Eta hori, sorpresa desberdinak prestatzen ditugula, ongi pasatzeko eta familian, familia moduan egoteko afarian. Harrera egiten diezuen herrialdeetako pertsonen artean, ba aldago gehiengo bat nonbaitekoak direnak edo nongoak dira? Bai, adibidez, hemen oso Iruin herrian, gero joaten bagara beste Nafarroako beste zonaldetara gauza aldatzen da. Baina bai Iruin herrian Boliviako askok etorri direla. Ekuador eta Bolivia izan dira oso... Ekuadorreko egoera behin dela 2 urte hobetu omen zen eta bueltatu ziren gehiengoa, askok. Gehiengoak ez, askok. Baina Bolivia, orain azken urteetan izan da herrialde, nik uste dut, hau nabaritzen da asko, etortzen dira Boliviako batzuk, eta ahoz-aho, ematen dute ezagutzera, hemen ongi gaude, eta badago efekto llamada deitzen dena, Pardon, Boliviakoak etortzen dira. Eta hori, orain justo momentu honetan argazkia egingo bagenu, justo gehiengoak dira Marruekosekoak. Baina, hau kontatu dudanagatik, orain Nafarroako gobernuak proiektu bat ireki du, harrera emateko, hori, badagolako oso egoera larria, Espainian, eta harreran hartu ditu guzti horiek. Oso proiektu jatorra, nik uste dut daukagun denborarako, baina, saiatu dira lan hori ongi antolatzen harrera, izatea, alde batetik hezkuntza mailan, hezkuntza izatea, baita formakuntza ezberdinak, lanpostu batean pentsatzen, baita gizarte mailan parte hartzearena, badago proiektu potolo bat. Gurasorik gabeko gazteei buruz ari gara. Hori da, barkatu gurasorik gabekoak. Erronka izan da, pentsatzen dut berrikuntza izan delako, ez? Bai, hori da, izan da, orain hasi gara azaroan, gutxi gora bera hasi da proiektu hau, izan da, torri dira bapatean asko, ez? Eta, nik uste dut hori, ongi antolatzen ari dutela, ez? Arlo guztietan atentzioa izateko eta prozesua hori, kalitatezkoa izateko, ez? Hala, etorri, ez? Badagola hor prozesu bat, ez? Guztiekin bezala. Dena den, beste batzuetan ere komentatu egin duzu, askotan nahiz eta gurasoak izan, hasieratik zerotik hasi behar izan direla, aspalditik ikusten ez dituzten senideak direlako. Karo, bai, gainera nerabeak dira, karo. Nerabeak, ikusten ari diguten nerabeak esango dute, amatxorekin, daukadan erlazioa, hombre, ez nahiz elegatzen etxera institutotik, eta amatxoa besarkada bat, ez. Ez da, ohikoena, kontuz, gertu daiteke. Orduan, ja nerabeak direla, karo, beraiekan, ja zeukaten bere identitatea oso garrantzitsua da, nerabetasunean, ez? Ni naizena formatzen ari dut, zer nahi dudan, zer ez dudan nahi. Eta orduan batean, justo aldaketa horren momentuan, banoa emakume ez ezagun batekin edo aitatxo ez ezagun batekin, amona utzi beharra, lenguzinak utzi beharrak, nire lagunak, Bada oso da gogorra, eta gainero, imaginatzen dut nik, nire burua orain, Alemaniara, horrela, batean, nagonarekin, ni gorrota handia sentituko nuke, baina zergatik ekarri nauzu hona, nik ez nuen nahi. Hombre, alde batetik amatxo ezagutzearen gogoak banituen, beti hor daukazu, baina beste aldetik, ikusten duzunean denbora pasatzen dela, eta hau dela oso hotza, eta jendea dela hotza, eta, zuten zara hori, doluan sartzen, eta gorrotoa sentitzen duzu amatxorengan, edo... Orduan, oso garrantzitsua da laguntzea justo momentu horretan, ez? Erlazioa, esatea, begira, hau ezait gustatu, hau gaizki sentiarazi nau, hitz egitea, eta horretarako elkartea hori da bere lana baita, ez? Berriro familia sentitzeko, niretzako nire amatxoa oso garrantzitsua da, ni arazo bat daukadanean, ez? Badaukatora amatxo bat, eta badakizu amatxo dela inkondizionala. Orduan, beraiek hori izatea garrantzitsua da. Bitartean, hori sortzen den bitartean, elkartea da bere familia txikia bezala. Bere bolondrezak dira, bere izeba osabak, eta badakite hor egongo direla estren eta azkenero,
entzuteko eta galdetuko dietela, zer moduz beste egunen azterketa, zer moduz honekin eta, ez? Eta bada, beraiek esaten dute, eske sei elkartea da nire familia txikia, ez? Azkenean, lan egiten dugulako horretarako izateko, hori, pertsonen berotasuna eta familiaren antzekoa. Eta helburuak lortzen dira. Bai, bai, egia esan. Batzutan, esaten dugu, ze pena, igual, deitzen digute beste elkartetik, eske, etorri da, mutikoa, oia darama 3 urte Iruñan, eta oso gaizki dago. Eta esaten dugu, eske, etorri zen momentuan, etorriko balitz, ona elkartera, zei elkartera, segura eski orain egongo zen ja, oso ongi, bai? Osea, pena bat da, egin behar duten denengo gauza da, dolua pasatu, doluari aurre egin. Eta gero ja, arazoak eske murrizten dira arazo pila. Nabaritzen dugu, etorri ez direnak, igual 2 urte ondoren ikusten, karo, orduan konturatzen dira, gaizki daudela, eta ja, pues berandu. Ja ez da, igual ja, dolua tratatzeko ja ez dago, bueno, elkartean ez daukagu lekurik, gainera. Eta igual ja, pues hori, eraman behar duzu osasun zentrora, a ber, zelako aukerak dituen. Itxaron zerrenda daukazuelako? Bai, bukatu genuen urtea, bueno, azaroan, Itxaron zerrenda ikustut elegatu zela 80 pertsonetara edo bai, pasada bat. Ireki genuen aukera, batzuk ja ongi zaudela, alta hartu zuten, edo ja utzi zuten. Eta orain uste dut egongo direla 20 bat Itxaron zerrendan. Eta denak, pues hori, etortzen dira, bilerara ikusten duzut oso triste dagoela eta behar duela, baina gure baliabideak, bai, beti etortzen ez eta beti ematen dut pena hori, baina horrela da. Bai, horrela da, Bai, baliabideri gutxi, baliabide oberantz joan gara, baina ez, jesuitaseko eskola bere lokalak usten digute, gainera oso jatorrak, oso ongi tratatzen digute, oso ongi gaude, baina ez gara kabitzen, ez? Gainera, baliabideak behar dugu lokala handiagoa, lokala izatea behar ditugun, familia bat etortzen da, baina aldi berean bolondresak egon behar dute sala batean. Ja, familia ezin da egon, gainera, etortzen zaizu nerabe bat, arazo batekin eta ezin dio oso ditu edo non, osea, behar ditugu baliabide egokiagoak. Eta hori izan da, aurre egiten aldugu lana guztiari, bestela, ezin da. Naiz eta guk nahi izan, kalitatea nik uste dut garrantzitsua dela, ez da jende askori aurre eman, harrera eman, baizik eta atenditzen duzuna ongi egitea, bere prozesua ongi egiteko eta jazta, bere bizitza aurrera eramateko. Hor dago urrezkoa kalitatea bintzat bermatuta dago. Bai. Eta informazio gehiagorako eta kontsultatzeko hori berriro ere ikusi nahi baldin badugu programa otsailekoa edo? Bai. Normalean saiatzen gara gure web orrialdean informazio guztia jartzen, webikoitza asociacionsei.org, hori aurkituko duzu informazio gehiena, edo bestela beti prest gaude arreta emateko, edozen informaziorako. Bai hor web orrialdean agertzen da telefonoa edo posta elektronikoa, idazten edo bizita bat egin lokaletara, horrela bai. Eta gero hori, agendan apuntatu martxoak 22an elkartasunezko afaria dagola, eta hor baita aukera dago ongi pasatzeko, afarian disfrutatzeko, gozatzeko eta gehiago ezagutzeko proiektuaz. Martxoaren 22an. Bai, hor espero zaitut, Bai. Eta Saloako talde guztiari. Hain izango gara, bai. Eskerrik asko, Maite. Eskerrik asko zuri. Hurrengora arte. Ale, agur.